Nerbioi ibaia. Non hasten da Nerbioi? Nerbioi Araban hasten da. Nerbioi ibaiak zelako luzera dauka? Guztira 72 kilometroko ibilbidea dauka. Oso luzea da. Indar handia dauka Nerbioi ibaiak. Nerbioi ibaia oso polita da. Nerbioi ibaia Arabatik eta Bizkaiatik pasatzen da. Nerbioi ibai arrokatsua da. Ibaiak zabalera handia dauka, bai, 12 metroko zabalera dauka. Profundidade normala dauka. Nerbioi ibaia iluna da. Nerbioi ibaiak inguruan arbolak daukaz, bai, badauka.